Unitorriak denoi, azkenean, jente desente bildu bera, egon gara zen pizka bat, Ignacio Ormaetxea, Esmarreko zuzendari tekniko bat, eta gero berarekin egongo gara eta berak azalduko dizkigu, arbela digitalari buruzko ezaugarri berezi-berezik, eta nire asmoa da gaurko saioan, alde batetik ikusi, era pedagogiko baten zertarako tresna hau, daukagun tresna hau, eta baita ere eredu batzuk nola erabili eskolan bertan, ikasleekin edo nola. Ni nahiko eskematikoa izango naiz, orduan jungo gara ikuste pizka bat azalpen horiek, pentsatze eta 10-15 minutuko gauza izango dela, eta gero ja, Ignacio, emango digu ja zehaztapen guztiak eta hori, Bueno, prestatu dut saio honetarako PowerPoint hau, ikusten duzu hemen argazkian daukagu arbela digitalari buruzko eskematxo simple bat, irakaslea edo pertsona bat, izan likena ikaslea ere. Arbela bat, kainoie eta ordenagailua. Orduan, arbela digitala berez bakarrik bi tresna hauekin nahikoa da. Arbela digitala. Kainoia eta ordenagailua. Baina, arbela digital interaktiboa nahi badugu ere behar dugu olako tresna berezi bat, olako tabloia, eta kasu honetan da Smartboard izeneko enpresakoa. Eta, orduan, honekin zegin like, interaktuatu egiten dela. Ez da bakarrik proiektatzea, edo, badakigu gaur egun beste marka batzuk badaudela, beste era batzuk ere badaudela, azken egunean entzun nun wifi-rekin ere mando batekin egin leikela olako gauza, baina ez da izango hau bezalakoa. Bueno, orduan, zergatik edo zertarako tresna hau. Nik 6 arrazoi eman beharko dizkizuet, agian oso ados ez zaudete, baina dira pizka bat enmarkatzen edo ikusten diena zergatik tresna hau gelara eraman behar dugu. Eraman behar dugu administrazioak edo eskolak erabakitzen badu alaxe izatea. Lehenengoa, arbela ikusten denarekin elkarri eragin daiteke. Horrez esan nahi du, ez bakarrik proiektatzea baizik interaktuatu egiten dugula. Zate baterako, nik edozein momentutan dezaket edozein tresna eta egin dezaket zerbait. Alde batetik, bai nik, bai edozein ikasle. Pentsazazu egeran, Iñaki, etorri honea eta tak. Ikusten ari garenarekin, interaktuatzea dugu. Bigarren bat, programa berezia behar du. Arbela digitalan. Hau da, hauxe, digital interaktibo honekin aritzeko behar da software berezi bat. Software horri normalki arbela bat etortzen zaigunean horrekin dator. Kasu honetan, Smartboard badauke bere software, nahiko da, baliabideak ditu, gero irakasleak aurrera eramateko. Hirugarren zergatia, beste irakasle, ikasle edo pertsonek egindako materialak era egokian berrerabili daitezke. Zate baterako, lehen Jose Luisekin hitz egiten ari nintzen eta zaten zian bera, zuak izuzen buruketak eta gauza horrez ikaslekin eginda eta edozin etorri zuzendu bertan edo, eta material hori irakasle batek prestatu duena, gordetzen da, beste edozein irakasle edo beste gela batekin erabiltzeko. Behin egiten da lan bat, baliogarria da bai bestaren gelatarako eta baita ere beste ikasleentzako, irakasleentzako. Alde horretatik egiten da inbertsio hori, denboraren inbertsio hori errentabilizatu egiten da.
Laugarren zergatia, azalpen jarraipena ikaslei laguntzen zaie. Ikus-entzunezko baliabideak erabiltzen direlako. Garbi dago, beti bai irudiak, bai doinu erabiltzen badugu gela baten, beti nolabait erakartzen dugu ikaslea entzuten edo aitzen edo atentzio hori jartzen. Hitz egiten edo egiten ari garenari buruz. Bosgarrena, ikasleiaren motivazioa eta interesa areagotu eta hobetu egiten da. Hori, nolabait, da aurrekoarekin zerikusi daukena. Motibatuta baldin badaukagu, areagotu egiten dugu klasea eta ikaslea askoz motivatuak. Eta azken zergatia, edo arrazoia, bai irakasleari, bai ikaslei gelan idazlanen azalpenak egitea baimentzen zaie. Hau da, edozein lana montatzen dugu gelan edo lantalde egiten duguna, ekar dezakegu lantalde hori edo ikasle horiek honea aurkeztea besteei. Eta arbela honek interakzio lana baimentzen digu transmititzea beraiek egindako lana. Ez da gelditzen bakarrik PowerPoint simple bat baizik. Areagotzea dago beste kideekin gela. Bale? Ez dakit batzuk kopiatzen ari zarete, nire asmoa da gero hau interesatuta baldin zaudete zuen pasatzea eta eskuratzea. Bale? Bueno, eta arrazoi guzti hauek ikusita, nolabait orain, jungo naiz, era simple baten, zeren gero eskuragarri izango duzuen dokumentazio baten hor azalpen gehiago dukiko duzuen, baina era simple baten azalduko zuen eredu batzu, modelo batzu, eredu batzu, nun erabil daiteke olako tramankulo gela. Bueno, lehenengoan, hor ikusten dugun argazki bezala, irakasleiaren azalpenak egiteko laguntza. Ni oraintxe bertan hemen nagoen bezala, ari naiz azalpen bat egiten, eta zuek entzuten ari zarete, baina ari gara interaktibo baten. Bigarren bat, ekintzen aurkezpenak eta baliabideak aniztasunaren tratatzeko. Badakigu gelan, ikasle guztiak ez diela berdinak. Batzu behar dute denbora gehiago, beste batzu dute zailtasun batzu. Hori dana, arbela honen bidez, atentzioa eta aniztasuna aurrera eramatea da. Hirugarren eredu bat, ikasleen idazlanen aurkezpen publikoak, lehen aipatzen ari ginena. Edozein ikasle, edozein momentutan, edozein gelan edo edozein gaiarekin prestatutako lanak aurkeztu dezake. Laugarren eredua, lantalden lanen aurkezpen publikoak ere. Hori ere, bat bezala, lantaldeak ere egin dizke hor, argazkian ikusten genuen bezala, behitu, kaso horretan, bi ikasle daude hor aurkezpenak egiten. Hemen bat bakarra, hemen bi batera. Hementxe, ze ikusten ari zarete argazkian? Irakasle bat, ikasleak eskuak altxatzen, badago bat aterata, idazten ari dana, eta hor, nolabait, ikusten ari gara, debatek, eztabaidetan laguntza, irakasle eta ikasleen artean erabilpena. Osa, dago feedback, esaten dana, interakzioa. Bai ikasleen, hori, norbera irakasleek montatzen du saioa, orduan horren araberan, beste eredu bat, gelan bertan eukitzea txokoa. Gelan bertan, hemen daukazu marrazkitxo bat, behitu, hemen daukagu. Hemen, arbela, proiektoreta dana, txoko bat, eta hemen gela ruta. Eta zango diazo, hori ideala izango zen, ez daukagu ez arbela, ez kaioiak, eta denboraki, jungo dira gauzak gailegatzen, eta baina da beste antolatzeko dira bat. Agian nahiko erakargarria. Venga, beste eredu bat. Hemen, ikusten duzuen bezala, edozein momentutan atera daiteke idazteko ere, hemen mutila doken bezala. Atera dugu zea, tekladoa eta bertan idaztea eukiko zu. Orduan, horre posibilitatzen du ere,
astekaria edo egunkaria gelan egiten dana, baita ere guztiok ikustea, guztiok zuzentzea, guztiok tratatzea, ez, bueno, hemen bi ikasle dauzkagu, baina pentsazazu gela baten, beste ikasle, oi, hor jarrita, hor ez dakiz zer, denen artean egitea. Beste eredu bat, gelako bideokonferentziak eta azalpen publikoak. Hori ja pixka bat ez lehen hezkuntzan, agian ez da DBH-en, baina bai goi mailako ziklotan eta instituto zeatan dauzkate horrako baliabide batzuk. Orduan, posible izan osa. Beste eredutxo bat, gelako ariketen gauzatzea eta beste lan kolaboratzailea. Lehen aipatzen ari nintzena, batzuk egiten ari dira lan batzuk eta beste batzuk laguntzen, realización de ejercicios y otros trabajos colaborativos en clase. Batzuen artean, ez bakarri pertsona bat, baizik, bat baino gehiago, arbelan denon ikusita. Beste bat, denen arteko ariketen zuzenketa gela. Lehen Jose Luisekin aipatzen ari nintzena, imaginatu, eragiketa batzuk edo buruketa batzuk arbelan jarrita eta denon artean zuzentzea. Ez hori gaizki dago, venga, atera zu eta egin, eta besteak zuzentzen du. Hortik interakzioa. Beste bat, ustekabego galdera. Edozein momentutan, jun zaitezke ez daki nora, begiratu. Arbela berreskuragarria. Baita ere lehen aipatu dudana. Batek egiten duena, gordetzea dago. Eta repositori hori, hor dagoen baliabide hori, beste dozeinek erabil dezake. Bai irakasleak, bai beste gelatan. Beste eredu bat, guztien arteko laburpena. Edozein gauza hartu, edozein gai hartu, eta denen artean egin daizkela eskemak, gauzak, bertan. Bai irakaslean, bai ikasleen artean. Hemen ere, ikusten da gelako aniztasuna edozein gaia tratatzeko modun eta edozein pertsona atera leikela, edozein gaiari buruz, hemen ikusten dugunez badirudi ikasle atera dela, eskontza bati buruz, gai bat jarriko ziotela, orduan azalpenak egiten. Betikoa, informatikako programen erabilera buruzko ikasketa. Edozein programa erakutsi nahi badiegu, gaur egunez bakarrik arbela digitalarekin, nahikoa izango zan proiektorekin, baina baita ere intelektuatzeko baliogarria. Eta ja, bukatzeko, hemen, edozein irakasle, edozein baliabide intranetan dauzkagun jarritak, eskuragarria azaltzeko edo ikaslei transmititzeko gehien bat institutotan, asko erabiltzen dutelako intraneta eta baliabidek, nondik eskuratu, intraneta. Eta azkenik, hauxe bezala, gaur egun portatilak badutela, ikusten dezuenez, kamera, edozein momentutan, portatil batekin kamera bat, eta oraintxe bertan ikustea izango genuen, hementxe bertan, edozein dokumentu, edozein gauza, irudiak. Eta, ikusten dezuenez, hau da, zeharo tresna bat, gelatan eukiz gero, ni benetan, hau hemen daukadanetik, azke da, gozaba bat. Da, gozaba bat. Eta gero, Ignaziok aurkeztuko dizkigun, software, berak dakarren software, notebook eta tal, eta tresnak eta hori, benetan da, eta asuntoa izango dizu. Hau ikusita, noizko gure gelatan, hori ja beste kontu bat izango da, baina gutxienez jakin zazue, tresna hau oso ona da. Bueno, hau dena, eskuratzea dezue gure webgunetik jarri toki baten zuek deskargatzeko, nahi izan ez dut. Hemen sartzen mazarete, hor ditzagune, baliabideak atalean, IKT, aukeratzen dezute, eta salduko zaizu hor IKT ikastetxe ereduari buruzko eta hor link bat jartzen du ADI, PDI baliabideak. ADI, PDI baliabideak. Honetan. Eta horrekin, aterako zaizu, holako toki bat,
hortik eskuratzea dezue, aula digitala zer dan, hor txosten txiki bat. Horako gauza batzuk ikusi genuen ikaten itegian duela, bi urte. Eta hor, zea batzuk. Baita ere, gaur Ignacio, azalduko digun notebook horren tresnak, baliabideak, ikono, gauza guzti horiek hemen daukazu dokumentu honetan. Baita ere jarri dizuet dokumentu bat de buenas praktikas, hor azaltzen dira eskola batzu dagoeneko egin ditula olako frogak arbela digitalakin, eta bere esperientzik eta gauza komentatzen dituzte, eta gero hemen adibideak eta gauzak eskuratzeko, izateko eta bar, hemen dauzkazue bi helbide, batak nik ez nuen ezagutzen, Ignacio esan zian aurrekoan, eta da Smartekin ikasi dagoeneko dago Moodle montatu, Moodle da plataforma bat, berezi bat, hezkuntzarako erabiltzen dana. Hor montatuta dago webgune bat, nun dagoeneko ja irakasleak bere materialak, gauzak eta bat jartzen ari direla. Hauxe da, Smartekin ikasi. Orduan hor daukazu albisteak eta bat, sartzeko, kontu bat ireki behar dezu eta hortik aurrera, baina eskuragarri aurkiko dezu. Hemen aipatzen ari nintzen honen barrun, baliabideak, hemen txera, hau da. Adi, baliabide, horren atenzu eta hortxe dut. Bueno, eta beste hau Mundo Smart da, ja, Smarteko webgune berea, bere propioa, gauza gehiago ikusen nahi bezu, azkenengo bertsioak, azkenengo materialak, eta Vale, bueno, pues, hoize da, pizka bat. Guain nahi badezue, baina Ignaziokin hasiko bera, eta Ignacio, ja nahi dezunean,